Jon Abrilek isildutako eskuak emakume langileak gerra ondoko Euskal Herrian liburua argitaratu du. Neskatoak dokumentalaren bidez ezagutu zuen errealitate bat hartu du abiapuntu, eta neskame aritu zirenen testigantzekin batera beste zenbait lan arlotako emakume langileenak ere bildu ditu kazetari beratarrak. Egunon, Jon Abril? Egunon. Bueno, helburua, bazterrutzitako emakumei begiratzea, so egitea eta haien kontakizuna erdigunean jartzea, ezta? Historia ofizialetik kanpo gelditu diren emakume langileen berri ematen du liburu honek, Jon. Bai, badirudi emakumeek bakarrik etxean lan egin zutela eta liburuak nolabait agerian paratu nahi du milaka izan zirela, aski lanbide diferentetan gainera, gerra ondoan, Euskal Herri osoan etxetik kanpo lanen aritutako emakumeak eta batzutan zeinen baldintza gogorretan. Aizu, eta ardatz asko ikusten ditugu liburu honetan, ezta? Prekarietatea dela, lan baldintza kaskarrak, eta gizartearen presioa sufritu zituzten emakume horiek, ezta? Isilik nahi zituztela. Bai, eta bereziki frankismoak eta elizak ere paper handia jokatu zuten horretan. Sistemak nahi zuelako emakumeen lana bakarrik komeni zitzaienean, gaizki ordaindutako lanetarako, eta emakumeen lana izan zedila gizona eta etxea zaintzea. Egoera zail horretan lortu zituzten gauzak aldatzen, eta horri bereziki erraparatzen diozu liburu honetan, ezta? Bai, nolabait gizarte aldaketa baten lekuko ere izan ziren emakume hauek, eta eurek ere parte hartu zuten borroka hoietan. Haunitzetan lantoki barruan gauza txikiak aldarrikatzen astetik, euren eskubideak hobetzeko eta euren lanbaldintzak hobetzeko, eta gero hori haunitzetan karrikaratere ateri zen, eta borroka sindikal horrek ere eman zuen, adibidez, mugimendu feministaren hastapena izatea. Haiek guztiak ezagutzeko parada izanen dugu, Euskal Herria irratia, metropoli foralean, gure lehenengo protagonista Pakita Burgete Irazoki Beratarra. Bai, 1934an sortua eta 18 urte zituela mendiz, gordeka, pasaporterik gabe, paperik gabe, lan baimenik gabe eta residentzia baimenik gabe, Donibane Loitzunera lanera joan zen, neskato lanetara. 50. hamarkada oraindik agitzi iluna izan zen, frankismo garaian, emakumeek agitze lan aukera gutxi zituzten eta gutxiago baztan bidaso bezalako eskualde batean non industrializazioa berantiarragoa izan zen bertzetokia unitzetan bino, eta beraz emakumeentzat kasik lanbide edo aukera bakarra horixe bera izan zen. Eta Pakita horren lekuko, maizterrak ziren famili batean hazia, anaietako bat mendimutil landetarat joana, bigarren anaia sararat baserri batera mutil, eta berak ere ala beharrez etxetik atera behar izan zuen, gurasoak bakarrik utzita, penaz eta gogortasun horrekin hizkuntza bera ere ezagutu gabe. Neskato joandako lehendabiziko emakume horiek agitzen gaizki pasatu zuten, ezta? Eta hau da testigu. Bai, egia ban horitzapenetan bi gauzak nahasten zaizki, ez? Batetik lan egiteko aukera eta garairako eta hemengo soldatekin alderatuta ongi irabazi zuten. Pakitak berak kontatzen du nola beran etxe batean 100 peseta irabazten zituen eta Donibanera joan eta 1000 peseta irauztera pasatzea ikaragarria zela, eta gauza honitz ikusi eta ikasteko aukera izan zuten, baina bizipen aski gogorrak ere bai, ez? Edo familietan, eurek hartzen zituzten familietan zeuden arazoak ere eurek kudeatu behar izatzen zituztelako, egun librerik ez zutelako, etxera ezin etorria zutelako, eskubide falta ikaragarri bat zutelako ere bai, eta lan baldintzak kasik esklabutzatik ere hurbil batzuetan, ez? Aizu, eta zer kontatu zizun zuzenean?
Bueno, kapituluan kontatzen du bertzeren artean eurentzat aina arrotzat ez ezaguna zen mundu bat deskubritu zutela, aberatzen mundu hori, pentsa bere etxera uda pasatzera Juan Carlos Errege emeritua gazte zela joaten zen adibidez, eta horrelako nobleziako bertze personaje batzuk, eta haiek tratatu beharra, berakan ezagutu zuen adibidez droga kontsumoa zertzen, eta bere nagusiarekin bi aldiz klinika batean egon behar izan zuen, desintoxikazio klinika batean, bera zaintzaile, eta nola zera hain mundu arrotzak eta bizi behar izan zituzten, eta aldi berean eurek ezagutzen zituzten lan haunitz ikasi behar izan zituztela bertan, horrelako jauntzi, horrelako banketeak eman beharra, otorduiek prestatu beharra, lan haunitz nekatzeko zera, baina aldi berean ere arrotasun puntu bat, gauza izan zirelako, eta sekulako lana eginta bizimodu bat antzinera ateratzeko aukera izan zutelako, eta Pakitaren kasuan senarra ere lantokian ezagutu zen. Aizu, eta Pakitarekin neskameen egoera latza, eta arekin izketan nik uste dut hitz egin zenutela Hego Amerikako neskameak, emakumeak nola etortzen diren zaintza lanak egitera orain Euskal Herrira, ezta berbe perspektiba batekin ere hitz egiten badakitela. Bai, hori da, eta nolabait berak erraten du nere historio bera da. Eurek urbilago joan behar izan zuten, baina alderatzen du etxetik atera behar horrek, pobreziari aurre egiteko bide bezala, guraso, adinendutako gurasoak etxean uzteak, egoera guzti horiek paperik gabe lan egitea, beti beldurrez, pasaportean noiz emanen zieten, muga ezin pasatu, eta distantziak distantzi, zeinen gutxian zinatu dugun 70 urtetan, eta horreri ere referentzi egiten dio, Jon Abrilek isildutako eskuak emakume langileak gerra ondoko Euskal Herrian liburu argitaratu duela, eta gaur gure gaurko protagonista Pakita izan da, Pakita Beratarra. Nahi duzun arte, ongi izan. 1, 2, 3, 4! Metrópoli Forala, Euskal Herria irratian.